Beno ba, eskerrik asko dinoi etortzeagatik. Gaurko nere hitzaldian, bikonteken garatu ditugun adibide praktiko batzuk erakutsiko dizkizuet, bai? Baina hasi baino lehen, laburki bikontekeko ahots eta hizkuntza teknologieko departamentua aurkeztuko dizuet. 17 pertsonek osatzen dugu taldea eta talde honetan ikerlari seniorrak, ikerlari gazteagoak eta ikasleak dauzkagu gurekin praktikak egiten dituztenak. Eta gure ikertzaile guztiak oso espezializatuta daude. Bai ahots teknologietan edo lenguaiaren prozesamendu teknologietan. Gure ikertzaile asko Euskal Herriko Unibertsitatetik datoz, olatzek eta kepak aurkeztu duten formakuntza oso ona delako eta horrelako ikertzaileak behar ditugulako. Animatu nahi ditut trebakuntza horrekin jarraitzen. Zer lorpen lortu ditugu azken urteotan? Bueno, balde batetikan gure lana publikatzen dugu, bai? Nazioarteko kongresuetan. Eta, bueno, nazioarteko txapelketetan ere parte hartzen dugu eta azken urteotan hainbat sari lortu ditugu. Bai itzulpen automatikoan edo lenguaiaren prozesamendu automatikoan eta gure publikazio batzuk ere sariak lortu dituzte. Eta europear mailan ere nabarmendu nahi dut esperientzia desente daukagula proiektu europearrak koordinatzen. Hizkuntza teknologietan koordinatu ditugu, alorrez berdinetan, enpresa ezberdinekin, baina hor ere teknologia garatzen dugu. Eta bueno, Europan garatzen dugun teknologia gero Euskadi mailara ere ekartzen saiatzen gara eta euskerara ere aplikatzen saiatzen gara. Beraz, hizkuntza askorekin egiten dugu lan, merkatuak behar dituen hizkuntzekin eta euskerarekin ere bai. Zeintzu dira gure alor nagusiak, zertan egiten dugu lan? Balde batetik ahotsaren prozesamenduan, elkarrizketa sistemetan, hizkuntza naturalaren prozesamenduan eta itzulpen automatikoan. Eta ikerketa lerro bakoitzeko, garatzen dugu ditugun proiektuen arabera, teknologia garatzen jarraitzen dugu. Eta horren arabera, aktibo teknologiko batzuk dauzkagu. Eta aktibo teknologiko hauek dira enpresei transferitzen dizkiegunak. Eta beraien beharretara egokitzen ditugu, eta enpresek gerot aktibo hauek integratzen dituzte beraien produktu eta zerbitzuetan. Ze adibide praktiko ekarri dizkizuet gaur? Bueno, batez ere lehenengo hitz egingo dut industria mailan, batez ere fabrikazio aurreratuaren inguruan gure ustez edo orain arte enpresek eskatu dizkiguten aplikazioak edo zertan aplikatu ditzakegun hizkuntza teknologiak beraien behar batzuk asetzeko. Aplikazio hauek lau alorretan daude banatuta gehien bat. Interfazeetan, nola egiten dugun elkarrikintza industrian aurkitzen diren makinekin, edo ordenagailuekin, edo robotekin, dokumentazio teknikoa kudeatzeko beharrekin, datuen analisiarekin eta bezeroen arretarekin. Bai? Interfazeak zertarako? Kudeak eta sistemekin, industrietan kudeak eta sistemak daude. Industrietan gertatzen den informazio guztia nunbait gorde behar da. Bai mantenimenduko gauzak, bai bezeroekin eduki ditugun bilerak, gauza asko registratu behar dira kudeak eta sistemetan. Business Intelligence tresnekin ere bai, interfazeak gaur egun normalean tresna hauek erabiltzeko nola dabiltzen eta ze datu kudeatzen dituzten oso ondo jakin behar duzu, baina hizkuntza naturalaren prozesamenduko tresnak erabiltzen badituzu, tresna hauetan dagoen informazioa errazago kudeatu dezakezu. Bai? Eta makina eta robotekin interaktuatzeko, elkarrizketa edukitzeko. Dokumentazio teknikoaren alorrean nun aplikatu daitezke hizkuntza teknologiak? Idazketa koherenteak egiteko, normalean dokumentazio teknikoa ez du pertsona batek bakarrik egiten, baizik eta pertsona ezberdinek idazten dituzte zati ezberdinak eta batzutan ez dute terminologia berdina erabiltzen. Orduan, hizkuntza teknologiak erabili daitezke, idazketa hori koherentea dela ziurtatzeko. Beste aldetik, kalitate handiko itzulpen automatikoa ere gara daiteke. Lehen kepak eta olatzeko komentatu duten bezala, gaur egun itzulpen automatikoan kalitatea oso ona da, sare neuronarei esker eta dauden datu guztiei esker, eta kalitate handiko itzulpenak sortu daitezke domeinu berezi baterako eta hizkuntza pare ezberdinetarako euskera barne. Beste aplikazio bat dokumentazio teknikoaren inguruan da euskuliburuen kontsultak erraztea. Gaur egun normalean fabriketan egiten duten lan egiten duten pertsonek makina bat nola dabilen jakiteko eta ez badute zerbait
gogoratzen manualera joan behar dute, ez eskuliburura joan behar dute, eta hori paperean dago. Orduan, hor dagoen informazioa erresiago erauzteko, ere hizkuntza teknologiak aplikatu daitezke. Datuak analizatzeko, testu informazioa egituratzeko, ba hori da, mantenimenduko notak, enpresa askok, mantenimenduko pertsonek egiten dituzten aldaketak edo makinak nola konpontzen dituzten, testu bidez sartzen dituzte kudeaketa sistemetan, ba, hori nolabait egituratzea balio du gero hortikan informazioa erresago erauzteko eta prozesuak hobetzen joan ahal izateko. Eta txostenak ere automatikoki sor daitezke. Makinek sortzen dituzten datuen arabera eta pertsonek orain arte eskuz idatzi dituzten datuekin, adimin artifizialeko teknologia eta hizkuntza teknologiak erabiliz, txosten horiek automatikoki sortzeko teknologia ere garatu daiteke, prozesu hori hobetuz. Eta azkenik, bezeroentzat arreta hobetzeko ere erabili daitezke hizkuntza teknologiak. Alde batetik, arreta hori automatizatzeko, chatbotak edo elkarrizketa sistemak erabiliz, eta beste aldetik, autozerbitzua sustatzeko. Bezeroek zuk normalean egite dituzten galderak eta web horrian utzi ditzakezu, eta bezeroek beraien galderak hor dagoen informazioa erresago aurkitzeko tresnak erabili daitezke, bezeroen arreta hori hobetzeko. Eta behin aplikazioa lorrak aurkeztuta, orain lau benetako kasu esplikatuko dizkizuet, bai? Kasu bakoitzean proiektu bat izan da, enpresa ezberdinekin, eta kontatuko dizuet pixka bat zein zan beharra, eta ikusiko dezute bideo bat ze garatu dugun ikusteko, bai? Kasu guztietan, orain arte, sistema gehienak erderaz egin ditugu, bai, edo itzulpen automatikoaren kasuan erdera eta ingelesaren artean, baina kepak eta olatza esan dute bezala, gaur egun hizkuntza teknologiak euskararako ere nahiko garatutak daude eta ikusiko dezutena ere euskararako egiteko gai gara. Orduan, lehenengo benetako kasua izango da anotazio industrialeko kasu bat. Hemen automozioko bezero batekin egin genuen lan eta hemen zeukaten arazoa zen beraien kudeak eta sisteman auditoreek informazioa sartu behar zutela. Eta orduan, fabrikatzen zuten produktua auditatzeko eskuak behar zituzten. Baina gero kudeak eta sisteman ere ikusten zituzten problemak sartzeko ere, arazoak ere sortzeko, normalean egiten zuten azan paper bat eraman, boligrafo bat eraman, paperan apuntatu eta beraien txanda bukatzen zenean ordenagailu baten aurrean eseri eta informazioa eskuz sartu. Orduan, ahots teknologiak eskulibreko elkarrekintza bat baimentzen du. Eta piloto txiki bat garatu genuen, haber, industria mailan dagoen zaratarekin, ahots bidezko komunikazioa posible izango zen ala ez jakiteko. Orduan, ikosiko dezute elkarrekintza ez dela oso aurreratua, nahiko mugatuta dela, bezeroak berak ere nahi zuelako dabilen sistema bat, nahiz eta elkarrekintza oso naturalez izan, baina lortu genuen sistema desente bat, eta batez ere baimentzen zien auditorei boligrafoa eta papera ez eramatea, baizik eta mikro bat konektatuta eramatea, eta akatzen bat sisteman, kudeak eta sisteman sartu behar zuten bakoitzean, sistemari ditatzen zioten eta automatikoki sisteman sartzen zen. Orduan bideoa jarriko dizuet. Nuevo defecto. Piloto trasero derecha. Enrase incorrecto. No procede. 5. Con pared lateral. Guardar defecto. Ez da oso entzun zarata ere dagoelako, baina azpitik entzuten da makinen zarata entzuten dela, baina hala ere ezagutza sistemak ezagutzeko gai dela, eta gero kasu honetan ez dago sintesi sistema bat, mezuak bidaltzen diona erabiltzaileari eta esaten diona pieza detektada, siguiente paso, baina hori bezeroak eskatu zigun horrela izateko iruditzen zitzaielako denbora galtzen zutela hori entzuten, eta orduan sistemak bit bat eginda bakarrik horrela uratzen zuten ja ezagutu zuela eta hurrengo komandoa edo hitza esan zezaketela, bai? Orduan hau da aplikazio kasu erreala. Hurrengo benetako kasua da Elkartek proiektu batean landu deguna beste lankide batzuekin, eta hemen egin deguna da
mantentze lanetarako laguntza egiten duen sistema bat garatu. Mantentze lanak egiteko normalean formakuntza behar da, ez? Makina bakoitza nola erabiltzen den jakin eta mantentze lanak nola egin behar diren jakiteko, makina bakoitza ezagutu behar duzu eta zein den jarraitu behar den prozesua ere ezagutu behar duzu. Batzutan, mantentze lanetan, pertsona berri bat sartzen da eta ez dauka ezagutza hori, ez? Orduan, hemen egin deguna da, realitate areagotuarekin eta hizketa teknologiekin eta ahots bidezko elkarrizketarekin prozesu horretan laguntzea. Orduan, sistemak erabiltzaileari gida egiten dio. Esaten dio ze pausu jarraitu behar dituen mantentze lanak egiteko eta laguntzen dio. Bale? Beste kasuetan, eskuliburua hartu beharko luke, mantenimenduko atalera joan eta irakurri zer izan beharko litzateke mantentze lana, baina kasu honetan informazio hori guztia elkarrikentza sisteman sartu dugu eta sistema horrek lagundu egiten dio mantentze lan horretan. Bideoan ikusiko duzue. Proiektuaren beste atal bat zan, ez da elkarrizketa, baina orain ikusiko dugu. Eta aurreko hauek errealitatea areagotua ikusteko erantzun. Hola, kuidentzia del mantenimiento. Ya tengo todas las herramientas. Para continuar de forma segura, debes apagar el robot. Ya está apagado. Ahora tienes que desconectar los dos cables, el de alimentación y el de conexión. ¿Dónde están los cables? A la izquierda va el cable verde de alimentación, a la derecha va el cable grisáceo de conexión. Espera un poco. Vale, ya está. Luego separa la pinza del gato robótico y déjala sobre tu mesa de trabajo. Ez dakit bideo osoa jartzean pena merezi duen ez delako oso ondo entzuten, ez, sistemak esaten duena. Baina, bueno, ideia hartzen dezute, ez da? Sistemak, ahotsaren bidez, ze pauso jarraitu behar dituen, esaten dio erabiltzaileari, eta erabiltzaileak jarraitzen ditu, eta arazoren bat badauka, galderak egiten dizkio, bale? Eta, beste kasu bat da, business intelligentzeko edo data analyticsak erabiltzen diren programetan, azkenean, proiektu hau makina erremintako beste bezero batzuekin egin garatu dugu, eta hemen normalean, ze konsultea egin behar diren jakiteko, ezagutu behar duzu datuen struktura. Ze datuari diren gordetzen, datu horiek zesan nahiak dauzkaten, datu horiek nola begiratu grafiketan eta hala, orduan, erabiltzaile nahiko aditua izan behar duzu sistema hauek erabiltzeko. Kasu honetan, saiatu garena egiten da, lenguaia naturalaren arabera, lenguaia naturaleko konsultak erabiltzaileak sartzea eta konsulta horiek automatikoki datuei galderak egitea gero grafikak ikusteko. Orduan, kasu honetan, erabiltzaileak ez du jakin behar datuen struktura zein den, baizik eta lenguaia naturalean nahi duen informazioa zein den esaten du, eta gero sistemak hizketa teknologiak erabilez automatikoki behar diren datuak ateratzen ditu. Bideoan uste dut hobeto ulertuko dela. Hemen ikusten dezute, dauden datuak dira artikuloak, nun saldu diren. Eta orduan, zu, hizketa naturala erabiliz,
hori automatikoki sartzen da, estrukturatzen da nolabait automatikoki, eta datuak ikusteko sistemari deitzen zaio. Orduan, automatikoki identifikatzen da, erabiltzaileak zer egin nahi duen, gero datuak erresago ikusteko, hori da pixka bat ideia. Eta hau hemengo bezero batzuentzat egin dugu, baina business intelligenceko tresna internazionalak, ba, Power BI eta horiek danak, ja funtzionalitate hauek ere badauzkate eta gehitzen ari dira. Bai? Vale. Eta azkenengo benetako kasua, aurkeztu nahi dudana gaur da, itzulpen gintzarena. Ba, industrian eta edozein enpresetan itzulpen beharrak daude, eta gaur egungo teknologiak oso emaitza onak lortu ditzake, hizkuntza bikote ezberdinetarako, euskara ere barne, domeinu espezifiko baterako. Orduan, itzulpen automatikoan, guk Mondragon linguarekin denbora asko daramagu lanean, ba, teknologia hau garatzen eta beraiek bere barneko prozesuetan eta beraien bezero izatere itzulpen zerbitzuak hobetzen jarraitzeko. Eta kasu honetan ikusiko dezute, ba, manual tekniko bat hizkuntza batean dagoena hartzen degula, formatua daukan informazioa automatikoki testu planora bihurtzen dugu, itzultzen da, eta berriro ere itzulitako testu horri formatu berdin ematen diogu, horrela erabiltzaileak ez du formatu lanetan ibili behar, hori sistemak automatikoki egiten du. Eta ikusiko ez dute, azpian dagoen itzulpen teknologia neuronala da, eta lortzen den itzulpen kalitatea oso ona da, gainera kasu honetan, Mondragon linguaren bezeroaren datuekin beraien domeinura egokitu genuen eta emaitzak oso onak izan ziren. Hau da erderaz dagoen eskuliburu bat. Ikusten duzute irudi pila bat dauzkala, grafiko pila bat dauzkala. Sistemari da datu horiek eskuratzen eta ingelesera itzultzen. Eta hau ja da ingelesez sortu den dokumentua automatikoki sortu da itzultzaileen neuronal batekin. Eta ikusten duzute itzulpenaren formatua mantendu egiten degula eta akatsak daude testuetan, baina itzulpena nahiko ona da. Eta orduan honek denbora asko aurrezten die itzultzaileei eta manualak beste hizkuntzetara ba, itzuli behar direnean, prozesu horiek asko hobetzen dituzte. Bai? Eta hau zen azkenengoa adibidea. Ondorio bezala zer esan nahi nuen, ba, hizkuntza teknologiek balioa eman diezaioketela industriari, hainbat arlo ezberdinetan, sektorearen beharretara egokitu daitezkela, eta egokitzapen prozesu horretan teknologia asko hobetzen dela, eta egokitzapen prozesu hori nola egiten da? Ba, sektoreak dauzkan datuekin egiten da normalean. Eta oraindik erronka eta aukera asko geratzen direla segurazki, industrian identifikatzeko eta garatzeko, baina hizkuntza teknologiek hori balio handia eman dezaketela industrian oro har eta euskerarako ere bai. Beste hizkuntzetarako ere, ba, baliabide gehiago daudelako, baina gaur egun dagoen euskerarako teknologiarekin ere, euskerarako aplikazio mota hauek ere garatu daitezke. Eta hori da guztia. Bueno, arratsaldeon guztioi. Uste nire aurrekoek oso kokapen egokia egin dutela hizkuntza teknologiak zer diren eta zer erronka dituzten, eta ni saiatuko naiz aplikazio ere mutara gehiago mugatzen, baina utzi dazue tarte batean behintzat Elhuyar aurkezten. Askok Elhuyar ezagutzen duzue, baina segurazki lotzen duzue hiztegiekin edo Teknopolis saioarekin, baina Elhuyar ja 20 urte daramatza hizkuntza teknologietan eta adimen artifizialean ikertzen. Eta hola daukagu gure burua, ez da enpresa ekintzaile bat bezala, euskara eremu aurreratuetara eramateko lana egiten baitugu etengabe. Ikerketa eta garapena izan ezik, ba, soluzio teknologikoak, aholkularitza eta komunikazio eta gizarteratzea lana ere egiten da, nolabait esateko ikerketa eta garapenaren baliokate osoa aurrera eramaten saiatzen gara.
Eta, bueno, esan dakoa, ezta, urte asko dara matzagoa lor honetan, Euskal Zientzia eta Teknologia Sareko agentea gara, eta fabrikazio aurreratuaren alorrean ere, hiru ikerketa proiektu lideratu ditugu, elkartek deialdia barruan, Elkarola, Berbaola eta DNL-LP4 orain martxan dagoena, Bikontek, Teknalia eta Euskal Herriko Unibertsitatearekin batera. Ikerketa egiteaz gain, ikerketa hori ukigarria izaten saiatzen gara, emaitzetara eramaten eta gizarteratzen, eta hemen dituzue gure hainbat datu eta adierazle, sei doktorego tesi ditu momentu honetan Elhuyarrek, 80 argitalpien zientifiko baino gehiago, 8 produktu kode irekian, 10 soluzio teknologiko, 6 Europako proiektu, 8 proiektu estrategiko eta 110 bezero. Esan bezala ikerketa aplikatua eta emaitzetan oinarritutako egiten saiatzen gara. Eta 16 laguneko lantaldea dago momentu honetan hizkuntza teknologietan eta adimen artifizialean ikertzen, ingeniariz eta hizkuntzalari konputazionalez osatutakoa. Lau alor lantzen ditugu, nik uste dut Euskal Herriko Unibertsitateak eta Bikontek lantzen dituen antzeko alorrak, naiz eta izendapen desberdinak erabiltzen ditugun, hizkuntza baliabideak, testuen mehatzaritza, itzulpengintzarako teknologiak eta hizketarako teknologiak. Azkar-azkar pasatuko naiz, baina bueno, hizkuntza baliabideetan bai esan nahi dut enpresak ez direla konturatzen zenolako hizkuntza baliabidea dauzkaten eta altxor bat daukatela enpresetan, testu bilduma asko dituztela eta testu bilduma horiek ustiatu gabe askotan geratzen direla, eta bueno, alor horretan lanketa ugari egin daitezkela, ezta? Adibide bezala jarriko dizuet, orain dela 3-4 urte automobilgintzako 5 enpresekin beraien testuetatik abiatuta automobilgintza hiztegi bat egin genuela, ta terminologia erauzketa automatikoaren bidez, hiztegi eleaniztun bat egin genuen, eta edozein enpresak egin dezake hori bere txosten eta dokumentazio teknikoa eskuragarri jarrita. Testu emeatzaritzak ere garrantzia handia du, lehen aipatu du Olatzek, ez da zenolako testu masa erraldoia dagoen desegituratua, egituratu gabea, aipatzen da 80-85 kopurua dagoela oraindik kodetu gabe eta tratatu gabe, eta hori kodetzea eta hori sailkatzea aukera bikaina da enpresentzat erabakiak hartzeko eta erabakiak modu egokiagoan hartzeko aukera emango dielako, ez? Eta horretarako daude hizkuntza prozesamenduko teknikak. Horren emaitza da Talaia soluzio teknologikoa, martxan orain dela bi urte garatu genuena sare sozialetatik, edabideetatik eta beste hainbat alorretatik, informazio egituratua erauzi eta merkatu eta ospe digitalaren monitorizazio lanak egiteko. Itzulpengintzarako teknologiak zer dira azken finean? Azken finean itzulpen fluxuen, itzulpen prozesuen optimizazioa, produktibitatea, kostuen murrizketa albidetzeko, baina era berean itzulpenen kalitate on bat aurrera eramanez. Horretarako lehen aipatu da itzulpen automatiko neuronalak zenolako aurrera pausoak eman dituzte, jauzi kualitatiboak eman ditun, eta Elhuyarrek ere badu eskura bere itzultzaile automatiko neuronala. Hizketarako teknologiak ere bai, hizketarako azkenean makinei hizketan erakutsi behar zaie eta hizketan ere hizketa ere ulertu dezaten, eta horrek ere aplikazio ugari ditu industria munduan, hurrengo diapositibetan aipatuko dizkizuedan bezala, eta Elhuyarrek ere garatua dauka bere hizketaren ezagutzailea. Bueno, pasako naiz aplikazio eremuetara, eta hartu ditut meeting honetarako identifikatu diren alorrak eta alor horietan zenolako proiektu martxan jarri daitezkeen adimen artifiziala eta hizkuntza teknologiak erabiliz. Usteet interesgarria izan daitekeela geroko saioan nolabait kasu praktikoak eta aplikazio eremuak identifikatzerakoan nolabait ideia batzuk sugeritzeko.
Bueno, alorretako bada Big Data sistemak eta zibersegurtasuna. Alor horretan zer egin daiteke? Pues alde batetik zaintza sistemak, merkatuaren azterketa eta ospe digitalaren neurketa enpresentzat. Zer gehiago? Ba, informazioaren edo datuen laburpenan ez txostenen sorkuntza automatikoa. Hau da, datuetatik eta daukagun informaziotik, ba, txostenak sortzea modu automatikoan. Eta zer gehiago, Big Data sistemak eta zibersegurtasunaren alorrean, ba, prebentzio eta alerta sistemak. Hau da, aurre hartzea, ba, fabrikazio alorrean edo enpresan etorri daitezken arriskuei begira. Robotika kolaboratiboa eta fabrikazio gehigarrian aldiz, ba, pertsonen eta makinen arteko elkarrizketak eta aginduak, Arantzak azaldu du demo bat, ezta, ba, asko aginduen bidez, ba, nolabait makina batekin edo robot batekin interaktuatu dezakegu. Dokumentazio teknikoen idazketa eta ulermena hizketaren bidez edo eskariaren predizio sistemak. Oda, ze eskari etorre daitezken, ba, predizio sistemak sortzea. Eta azkenik, errealitate virtualari eta aregotuari begira, ba, urruneko telelaguntza eleaniztuna, hau da, enpresak nazioarteratua daude eta delegazio desberdinak dituzte toki desberdetan, orduan eleaniztasunaren kudaketarako itzulpen automatiko erabiliz, ba, urruneko telelaguntza zerbitzuak ere sortu daitezke. Edo trebakuntza sistema simulatuak, langileak, trebakuntza sistema eleaniztunak, edo bezeroaren arretarako laguntzaile virtualak, chatbotak. Hai? Alor, hiru hauetan, bururatzen zaizkigun, ideiak, aplikazio praktikoak eta gauza batzuk eta aplikazio batzuk ere ja martxan daudenak. Dena den, Alesek ere aipatu du hasierako hitzaldian Indeus proiektua, eta ez nuke alde batera utzi nahi, eleaniztasunaren kudaketari begira eta euskararen erabilera sozialari begira ere zer nolako aurrera pausoak eman daitezken adimen artifiziala eta hizkuntza teknologiari begira, eta hizkuntzen kudaketa ingurune eleaniztunean aurrera emateko, ba, hemen hainbat aplikazio eremu eta teknologia zehatz. Alde batetik, dokumentu elebidunak idazteko itzultzaile automatikoa, hau da, geroz eta gehiago tokatzen da egokitzen zaie enpresei dokumentu elebidunak idaztea, eta horretarako itzultzaile automatikoa oso modu erosoa, eraginkorra izan daiteke, ba, txosten horiek idazteko, itzultzaile kostuak murriztuz, ulermena lantzeko eta hizkuntza ikaskuntzarako sistema adimendunak ere sor daitezke, eta lehen aipatu dudan beste aplikazio zehaz bat, termologiaren kudeaketa eta hiztegi teknikoak ere sortzea, dokumentazio eta txostenetatik abiatuta. Eta euskararen erabilera sozialari lotuta, euskararen erabileraren neurketa testuetan, Big Data sistemak martxan jarriz, euskarazko zirkuituen sorrera, hau da, itzultzaile automatikoa erabili euskaraz bizi gaitezen enpresetan eta ulermena landu dadin, langile euskaldun batek ez dezan zergatik ez, euskaraz lan egiteko euskaraz bakarrik bidali ditzan mezuak eta ez elebietan, eta gero zuzentzaile ortografiko adimendunak ere sortzea eta euskaraz lan egiteko tresnak. Esandakoa, ba, aplikazio eremu hauek martxan jarri daitezke, uste dugu sugerenteak izan daitezkela, adimen artifizialak eta hizkuntza teknologiek aipatu dugun bezala sekulako jauzi kualitatibo eman du, orain produkziora eramateko moduan gaude, eta nik uste orain hori tokatzen dela lan hori egitea, eta ditugun aukera eta erronkei, ba, martxan jartzea eta errealitatean gauzatzea. Eskerrik asko.